Ni Itxaso naiz eta hau nire proiektua da, Roblaz Design. Eta bertan itzen ditut kolekzioak, karguak eta dana eskuzin da. Gorentzan Bartzelonan ikasten, diseinu moda. Eta bueno, aukera nekan lokala hartzeko eta aukera hona eruditu zitzaidan hasteko nire proiektu txikitsua. Eta, bueno, hemen nago. Azten naiz itzen investigazio bat, zereri buruzko modan. Gero hortikan azten naiz diseinuekin, da ja diseinuak, patroiak, prototipuak ikusten ia ondo daudana, eta gero ja telan, tela ondan. Claro, zu askotan bebaiz itzen proiektu eta, claro, ez dakizu ya nirtengo da, ez da nirtengo. Baina gero eukitzen baduzu hori, gale, zaila izan alda, baina badakizu aldala. Niretzako da, a ber, nik nago esaten txarra baina niretzako dara, porque azkerian, nik beti esatu dut, nire lagunekin, nire lagunek dakate, nire lagun bat dabe bai ekintzaia eta beti esaten dugu, azkenian, bale, egonan zara egunero lanian dolan, baina azkenean zuretako zauzitzen lan. Ez zauzitzen lan beste baten dako. Nik bai. Bai, hori, esan dutena mazkena da, jakiteko aldo zula zure proiektuakin edo. Igual egun txarretan olan, esan, budutako dana pekutara. Bai, eukin da, ja, base batzuk, en plan, zelan jombia dan gauzak, alda.